Zala, holtzan kakamokordo bat. Eoti. Eta ideia hori, Hori da abia puntua. Hori da abia puntue. Zu kakamokordo baten aurrin berdin reakzionako genuke, zate genuen Cristiano Ronaldon kaka izen, o eskale baten kaka izen. Badu identidadeik, badu izaeraik, badu klaseik. Eraikitze dugu mundu bat non gizakiek ipurtzuloik ez dauken, garai baten hain tabu, evoluzio nahintzun gizakiek eta ipurtzulo desagertarazin da, orduan kakamokordo bat agertzea ipurtegi eta herriko plazan. Horrek abilatzeu, ikerketa eskatologikoa dela, nola posible kaka espada existitzen kakamokordo bat agertu izena. Kakak emate zigun hitz egiteko luze eta zabal. Oi kakai. Aker txiki, oi kakai. Ni naizen ez dut inoiz egin kakai. Bakarre mata izan, ondoan. Kaso gehiago imargo geniokela gure kakari. Jaun Andreok, pilotazaleok, astadilla pumpairez. Jazta! Bueno, ze hasiera, gonbidatuak prest eta batean gonbidatu batek esan, baina hau zuzenean aldau. Ez da zuzenean! Ez. Lasai. Euskitze ez dago hemen, euskitze bakarri sarrera egiten digu. Nio kamaradanetatik grabatuta zaudete, bai, publikoan ere gaur jendia dakau, jakin. Zamo zaudete, bikote? Ondo, bai, gaur lasai. Gaur lasai. Bai, etorri naiz lasai, ondo, bai. Gustoa, gogoz, aurreko astetan ere bai, baina bi, gaur nator ja Antxokumia zemuz daude? Akertxoak ondo. Akertxoak, biharrakia. Bai, anaiagia. Bai, hor joku arraro jamar batzuk itituzte bat abesten gainean, hain naizera pixkat horre ikusten, aber ze joera. Baina esan ziaten, zalea diela. Zen bat jozu jateko? Ba, pentsua jateute. Bai, pentsua gaina die, ninkin baina frutu lehorre estilokoak. Osea, koktel bat izango bezala, bere hartoale batzukin, eta hola, gusto jateute. Eta gero belarra. Sobrak eta etxeko zuen sobrak jateko, ez? Guk barazki sobrak oioentzat. Gero beste batzuk kompostara. Eta gero esan izuen, orendainen txerriak ditugula. Txerriak ditugu, jateko, organikoa. Osea, herri sarreran dauzkagu 3 txerri, eta orduan jendeak bere organikoa txerri botatzen dira. Bai. Kontrolik gabe. Eta dauzkeu txerriak, bueno. Gero tarteka alde iteute, herriko WhatsApp taldean jarteute txerriak plazan. Eski horren dain da. Zuztuen ere kuadriako batek txerri bat hartu zuen, Vietnamita hoetako txiki bat, eta hori ere salvaje xamarra zen, eta aldein itezan, eta nire kuadrian free biskor, eta itezan hori aldein. Eta berritik, eta zea, gero ja lagazun. Bueno, nire akertxoak goaingoz ez di aldein, nahiko txintxo da biltza. Nik uste beha ikuste dutela txakurra diala, ze nire txakurrekin dauzka eta paseatzera atatzea ditut, bueno. Hori gertatzen da animalien artean, Bai. Konfusillo. Nire horreko txakurra, zegoen baitare baserri antzeko batetan, beste ez dakizen bat animaliekin, eta hasieran pixa egiteko modua oso harrara zen. Osa, ezen txakur baten. Era, ez dakit nola, altzatzen zuen hanka bat, baina ez. Bueno. Ez, oso harrara. Eta, esan behar dut, Antxumek, gaur kakari buruz hitz egin behar dugunez, oi kakaitea. Aker txiki, oi kakaitea. Que bueno, hori gero txakurra jatute kakari, bueno, oso ziklikoa da, hori kontatuko izu beste bat. Ondo, baserria ondo, ni ondo. Vale. Bai. Tazu? A ber, zoologia. Ja, ni ondo, nahiko ondo nao, egia esan. Goguaken ja, azke udara nahet, ja. Osea, ja, ez dagat pazientzik. Lasai, iritsikoa. Ja, udara, ja, ez? Ni enaiz oso udararen diktadura zalea, Nik uste dut, osea, a ber. Hori, udarantzai egon behar hori urte guztia, egotea, udarantzai. Udara, eta gero udaran, claro, udaran dramak eba daude, udara ez da dena zoriona, eta udazkenak izango duzio zeona, ez dakit, enaiz oso... Beti izan naiz udazalea, baina guain ja, uda da, zoriontsu gaude, haze ondo, uda... Errezta hori, baina nahi bet tristeon, ondartza baino bat hartzen, etxian elurretan, eta ezen kaleatea baino, bueno, elurretan izan biziko baginan. Bai, hortan arrazoi duzu, bai. Orduan, bixe. Gero maiatza nere urtiak, eta dana da, Segunetan da, abisatu, Maiatzak 18. Apuntatuko da. Eta desiatzen, erurtiak, me encantan. Urtiak betetzian, ere eguna. Bueno, arrankando. Komentatu genuen bileran, Neymar gendula errepaso bat, eta pixkate gure... Jarraitzaileen mezuak. Jarraitzaileen mezuak. Naiz jaso ditu jarraitzale pila baten mezuak. Uste du jarriko ditu gola 6 o 7.
Sei edo zazpi. Askoz gehiago dira. Aukeraketa bat egin duzu. Egin dut aukeraketa bat, positiboenak. Ez dago, ez dago irainik, uste dut. Baina audioa jarri behar ditu ba? Ez dakit, nik ez dut entzun ezer. Bai, audioak. Baina zer dia, jendiak esateu? Oain entzungo Bere duzu. iritzia, bale. Bai, o bere iritzia edo zen nahi duten. Baina zuk filtratu duzu, zuzara pixkate arartekoa. Hori da. Ez dakit, 30 berrogei zauden eta 6 azpiatu ditut. Ongi dago, ez? 30 berrogei zauden, ez? Hombre, bai, ez dakit, nik ez siniste, baina, bale, ala balima da ondo. 6 azpi daude Euskal Herria osotik jaso ditugu mezuak. Lurralde bakoitzetik bat? Bueno, batzuk. Eta, jarri lehenengo, a ber, noren, ez dakit, ordenaztu gogoratzen ongi. Egunon, eskerrik asko, Punpai sortzagatik, da brutala, oso guai, naiz oso fan. Eta, besterik gabe nahi zuen galdetu, nahi zein zuen Iruñan hurrengo aldiz, aurrekoan ezin nintzela joan. Eta, astero jarraitzen dut programa, baina gustatuko litzaiak zuzenekoan ikustea, musika zuzenarekin, eta galdetzea, ere bai, zegon bidatu ekarriko dituzuen. Eskerrik asko, agur. Mira, Iruñatik mezua. Iruñatik mezua, ondo. Noiz daukagun hurrengo aldiz Iruñan. Egia da, Iruñan antzerki eskolan egon ginen. Bai. Nahi leku hori asko gustatzen zait. Badugu beste data bat, Iruñeko antzerki eskolan. Bai, jendeak... Maiatzak, 22. Maiatzak 22an, Nafarroko antzerki eskolan. Hori da, jendeak sarrerak erosteko. Bai. Zeleku polita. Antzerki egiteko ere bai, eta edozein gozatarako. Areto goxoa. Bai. Eta gonbidatua, momentuz ez du... Ez deulotu. Horrengoz ez dugu esango. Ez dugu esango. Senyor, esan digute ja ez. Bai, baina... ezezko batzuk jaso ditugu. Ezezkoak jaso ditugu. Ezezko batzuk jaso ditugu. Normalean bezala, baina ezezkoak bai. Urbizu esan diozu berriz. Bai, eta badirudi ez. Mendik kupidaz eskatzen digu Gorka Urbizuri etortzeko, baina, bueno. Vale. Beste audioren bat, bigarren bat badago. Zuek entzute zuen, publiko ez. Kasio, publikoak larritz entzuteko modu. Entzun iteala, aizin da jarri. Bale. Bueno, a ber, urrengo... Bigarren audio. Haupa, Xabi, Soraluzetik. Soraluze. Atxaldeon lehenik eta bain, eta horrekoan honitzen ikusten Punpairez, eta showa ondo, guapo, baina zari da Antonio. Ile horrekin, jantzkera horrekin, zari da. Aldatzen ez badu ez dakit nik, Bueno, eskerrik asko. Vale. Publikoaren... Irudiagatik, ari da pixkat... Hau ze ikuskizuneatik da, zure ustez? Ez dakit, nongoa da zen, esan du? Soraluze, baina ez du Soraluzenin. Ordizira etorri zan igual? Agian ordizira, ez dakit. Baina zerbait zure hileagatik, zure hileen kontra dago. Hor, justo duela hilabete bat, gutxi gora bera, uste dut moztu dudala hilea. Baina moztu baino lehen eraman kriston kaskoa. Mariak buru handia esan zidan, programa batetan. Kaskoa dela eta buru handia ditu zidan. Bueno, ez kontora behia moztu eso? Bai, Japonen. Japonen moztu zu? Japoneako 60 urteko gizon batek. Utzi zaitu, beti bezala. Ezkerrik beti bezala. Hori zen ideia. Bueno, ondo indu bere lana, A ber, hirugarren bat. Chavales, Iñaki naiz, Elorri xokua. Eta me flipa mogollon Punpairez, Besarkada bat, eta ber, Elorri xora etortu zaien eguren baten. Aupa peña. Apa, Elorrioko udaletxeari edo kulturteknikariari, jendeak nahi du Elorrion, guk Elorrion egotea Punpairezekin. Eskatzen ari da Elorrio. Eskatzen ari du Elorrioko Iñakik eta segurazki bere kuadria oso da. Seguro. Ez da bere mezua, izik eta kuadria oso horrena, seguro nago. Seguro, olako dana zer da? Ez dakit, laugarren bat. Bueno, Elorrio... Kaixo Punpairet, aitzi berna, ez da Durangotik edazu dizuet. Idazten? Espero dudadelako etorri aldezatea noizbait. Durango. Ona, zen beti entzuten zaituzet irratian, baino nahiago nuke, zuzeanean ikustea. Asko gustatzen zaitzuen programa oso barriagarriak zarete, eta, pues hori, espero dala etorri alizatea. Agur! Beste bat, jarraian, abertatzen den bat. Dara gauza hona dia. Ez dakit, nik ez dut hori kontrolatzen. Kaixo, Maitane naiz Lekunberritik. No me lo creo. Bueno, besterik gabe, zuen saioa pila bat maite dudala. Astero irrikitan nago saio berri bat iristeko.
Eta hori, besterik gabe, baia semanitaren parean egongo dela, gutxi gora bera. Bueno. Eskerrik asko egiten duzuen lanagatik, eta hori, besarkada bat. Hau da, herriaren iritzia. Bai, Lekunberrikoa. Lekunberrikoa. Ez. Lekunberrikoa. Baia Eta semanitan... badago besteren bat. Azkena uste dut, azkena. Venga, azkena, vale. Azkena da. Kaixo, bueno, ni Maialen naiz, Elgoi Bartarra, eta hiruzpalau bider ikusi dut Punpaires ikuskizuna. Egia esan, joan naizen bakoitzean, kriston ondo pasau dut. Kriston parreak gota ditugu, denak dialako mundialak. Espero dut Laster berriz ikusteko aukera izatia, eta Elgoi Barren baldin bada, hobeto. Zorionak ekipo. Zer dira, botak? Elgoibarko udaletxeari eta kulturikariari berriro eskatzen dugu Elgoibarko jendeak nahi duela Punpaires. Elgoibarko arduradunak mesedez, Durangokoak eta Elorriokoak. Lekunberrikoa baita ere. Dana onena. Zora luzen baita ere. Legorretako alkateari hemendik deialdian, Legorretan ere herrira ere joan bergara, Bai, herri hona da. Ja, hoxe esan? Jone bertetzen kritikak, zehose pixkat. Ez que momentuz ez du jarraitzale askori. Hori gertatzen da, jarraitzale asko dituzunean, etortzen dira... Ez du gora egiten jarraitzaiko puruk eta... Ezakiz. Gora egiten nahi da pila bat. Bai. Baina momentuz, agian proiektuak horrela izan bada, beti onki, jendeari gustatzen zaio pila bat, eta batzutan gertatzen da proiektuak. Bueno. Biribila direla. Bai. Nik uste tordiak kakare beharrezkoa dala. Ez? Zeinek indu gaur hemen kaka? Hemen, hemen. Lekuan, ez? Hemen naiz. Naizen, ez? Ez da denborak auki. Ni naizen ez dut inoiz egin kakari. Ni guain neon, pixa iten, eta bakarren bata izan, ondoan. Benetan nahi. Ez, tinaten zuek, ba. Igual gombidatu bat. Horretarako daude komun berezi batzu, baina gero nebezui komentatzen dugu arazo hori konpontzeko. Bueno, gombidatuak, bi gombidatu ditugu, Antonio. Igual, Juan, ez zaitez Juan, baina igual etorri honan ere ondora, eta uste diegu hor bi gombidatu. Ezagutu gaituzu aurretik hauek? Nik ezagutu zaitut aurretik, bai. Ze Azpeitia dianez. Azpeitia dianez, bueno, danak nik uste ezagunak gehala. Azkenia, bueno, bai. Ez ez izan nahi, tabernaetik. Baina aurkeztu imarri juzu, orduan izena esan. Aurkeztu imarri jugu. Bueno, nik uste gaiak usatzen zaigu ez da, ekipo? Berentzuten da ezberdin, eh? Bai. Bai? Zaiteke? Agian, zakit volumena igo edo? Jatzu beti a tope. Bueno, ikusiko da, ber, ze kaka, ze kontuta, ze miseri kontatzeiguen txalobero batekin jasoko ditugu, ez da? Erika Olaizola eta Xanti Agirre Zabala. Agirre Zabala! Bertakua, Agirre Zabala! Agirre Zabala, kaixo bikote! Kaixo! Abizenak ere euskera zola, ja. Ezkerrik asko etortzat, bikote, ze Xanti, hor, ze mutzen zuten lezue, bueno, kaskoak jarri edo ez, eroso zaudeten bezala, Erika? Batzu jarri teitu, beste batzuk, ez? Zakinik igual ez. Ez da, ber. Ondo, bale, horire. Entzuteko ongi, entzuten gaituzu? Bai, oso ondo. Ni gantzeko ditut. Hola zate beti? Erika eta Xanti hola da? Pixke bai. Bai? Ezke. Dupla hola da? Hola da, bai. Ja, ezke dupla nahiko celebria zate, ez da? Bueno, ondo, osea, ondo, asko azarratze zate? Garatu, Maria, garatu. Asko azarratze zate? Deus ez dakazu itxura asko azarratuko zatela, baina biletako bat izango dela. Bueno, a ber, ez? Ze gaizki, Maria. Ez? Hori txantaite deula. Azarra ez gaiten. Ez. Eukitaitugu... Baina ez da beti rol bakarra dana lasai eta besti... Aldakorra. Bai, segun bakoitzek... Azarretan bai. Segun... A ber, Xanti. Gauza asko. Bizitu alkarrekin da bizitzen ari geha, eta ezin da, beti igualeon, aldakorra da asuntu. Noiz hasten da harreman hau? Esan nahi, zuek txikitatik ezagutzen dezu elkar? Bizitzak elkartu zaituzte gero? Ez dakit, egia gure hartin badaula, adin ezberdintasun bat, orduan txikitan ere ez ginen... Ez que nik ez dakit. Ni jaio gaben egon Erika, ja... Nik komunio inunien, osea... Hain besteko adin tarti ez dako bola emango... Eba, 8 urteo bai. Nire hori hainitzen pentsatzen. 8 urte, bada... Uste nuen bera zela alduagoa. Esan duzunean, uste nuen... Ala naiz. Ez 8 urte bada, zen ani momentuaten akoratzea Xanti. Umeo zanien nik antzerki klase batzuk eman izkiola. Ah, bera. Zer nik eukiko nituen, ez dakit.
Wow. Emezortzi, beak 10. Osa, hor diferentzie haundillo zan, ez? Oin jak gaur egun egia... Ja, bateratu egiten. Bai, bateratu egiten, gero, ez? Eta dinetik aratago diela harremanak, eta hori da. Baina momentu baten, bai bazan. Xanti, unmezanetik zautzetan... Sentsazio, umetxo bazar, Xanti. Bai, bueno, antzerki klase horietan nik 16 amazazpin hauzket. 10 esan du nire, geldi naiz. Adibide bazan esateko, ja, hainbeste. Bai. Hola kalkulua eziteko, 8 kalkulua eziteko, 10 emezortzi. Maria, arropa ez du guzti. Ja, pero 16 gehi 8 ja. Artxibo hortan. Zaila egia zan. Artxibo neurtzen igual nik zeo naiz. Memoria lan hortan da. Ez nik 16 bakitzeu dara zan da. Bai. Bueno, lana baratu behar dia, ez? Olakotan, bakoitza arduratu behar da, oso batzutaz, eta... Eta jakitia zein dan bakutzen fuerte, eta zer estan. Eta horren ba, zertan estan, bai? Horrite, ekipona horrite. Antonio, baiet. Bai. Hola indegu talde ona. Zesan eiz diozun, Antonio. Hola indegu laguk talde ona, bakoitzak aportatze dula gure... Vale. Gureatik, zeten. Txikaz, nena. Ez, uste nuen zela... Esto komunikazio falta dakau. Ondo, ez? Bai. Eta gero, noiz sortzen daia Erika eta Xanti ja formalki? Eta harremana estutzen doa, baina, kara, hor ja... Kaka daurretik, Erika eta Xanti daurretik, zer da zerren aurretik? Hori da, gure zera, Kristo aurretik, Kristo ondoren, K-A-K-O. Kaka aurretik, kaka ondoren. Kaka aurretik, kaka ondoren gojolas hori. Bai, nik uste, ja, harremana aztean nien... Ez da izasaten nik, Juan. Zina ez baino... Kalgantzez lanak nolabait dultza gaitula izen bat jartzea. Vale. Eta hor jarri genuen Erika eta Xanti, ez? Hor bataia ginen nolabait, Erika eta Xanti bezala kaka itzaki. Baina egia kaka itea iritsi aurretik ere... Ba, ibilbide bat badaula elkarrekin egin deuna, proiektu batzu parteka ditugu, bai, egin ditugu... Elkarguzko lanak egin ditu aurretik, orduan bai, elkarlan aurretik dator. Bai. Herri jeintzen nuen atzaz lan oso palitza azpeiti... Bai. Herri jezuzen duen beste herriko hainbat jendekin batea... Hori, oain, herri dexentetan batzutan ikusi izan duet, eta ze esperientzia hori, ez? Kristona. Herri bat jartzea hor, nigo horatzen dut gure herrian, lipdapazan grabatzen zena dena... Dantzan eta... Edo flashmoba, edo... Lipdap. Bai, grabatzen jarri eta besti guztia plano bakarrean. Hori ingenun, eta ja, astebeteako emozio... Bueno, guain nik enola gaude, bide ikusten. Pentsa, herri oso bat jartze bali mezu antzerki egiten, ez? Bai, ala izen zan, azpeitiko antzerki topaketek 40 urte... betetze zituzten, da haren arira herri ekoizpen bat aspalditzalain, eta hor zuzendaritza lanak hartu genitun guk, eta gero beste hainbat jende ontzan, bai Gido egintzan produzioen jende pila bat, eta holtzan ere bai. Baina bai zuzendaritza hori lehenengo aldiz konpartiu genuen bilok, eta earki juntzan. Bai, bueno, ez dela etzinat. Hemen egongo. Ekegia, kaka izenburua ez. Kaka izenburua zeatikan, hau da, antzerki mundutik zatostelako da, kaka badalako antzerki mundua. Kaka hori... Alalda, Maria. Ez? Zai, mundu zaila, ez dakit. Ez dakit, bisa kaka... Jo, guretzat munduiko nena da. Bai. Ez? Bai, osagu. A ber... Nahi gogorra izaititen, baina... Ze azkenian ikasketa bukatze ditutzu hori Xabinekin itzein dut, otaen ikasi deunok, ez? Bukatze deu eta... Eta bain ze, ostia, ama mertxe. Zein dezu, Oska? Ama. Hartu telefonola. Eskuminen ere partez? Ez hau tzezu? Bai. Ama, dana ondo, Xantekin hau gogoratzezea? Zure kotxeko lagunan... Bai, oso ondo. Bai, podcastian gaude eta gero dituko izut, bale, ama? Baina eskumine bialik. Ondo lana, gaur lanian antza? Saliente, earki. Bueno, espero jende gutxi hildala, ama, venga. Agur. A ver, zeizen da hau. Hau hola da. prestazioan. Kameo berezi hau. Ez daitu indit. Zezan diozu, jende gutxi. Jende asko hilda. Jende asko hilda. Zertan? Oain kuarta primeran dago, justu plantan. Onkologikoan egon da, oain kuarta primeran. Bai, hola da, bai. Bai, Mertxe, bai, askotan aipatzen dugu gaina Mertxe, beste kolaboratzei bezala ekartza dugu. Bai, ez du... Bueno, kaka, nahi zinen kakakin. Atzerki ikasketa bukatu... Bai, gero azkenean gehatzea ez limbo moduko baten, hau da, nola jarraitu... Markatu, erantzun aurretik, hau. Zutabiok igual berantiarra gehalako baita ere. Bai, berandu azigalako igual. Oida.
Bueno, Ni pentsatzen ari agian apuntatzea aurren urtean. Bueno. Ez da enbidia. Taen. Nun? Naen. Iruñakoa naiz. Naen. Nafarroko antzerki eskola, nae. Nik eta inun, Zutaekoa za. Nita etarra naiz. Goenkaletarra eta taetarra. Die bi... Goenkale ze momentu ona bizi izan zenuen. Xanti zure bai, Goenkale. Ze momentu ona bizi izan zenuen. Goenkale, osea, bueltatzea la cosas. Aurrekun batek ez dautu intzitera. Goenkale... Zene normaleatzei pasatzen hori, ni ez naiz. Nik temporada bat inun, baino... Nik konsideratzen ni ez naizela Goenkaleko... Bai, aurpegi ezagunenetakoa. Hori da esateko, zuta. Aurrekuen, zu Goenkaleko leire eta... Zer, como... Bai, ze... Asko aldauta no, igual ni baita ere, o... Zuetze asko, bai, nik... Oindala, zemat ezagutza geha. Jarri, Erika Goenkale, ikusiko zu? Susto hartuko zu. Bueno... Zemat urte dira? Erikak ezagutzatzen batzu bai. Argi gera da txarra naizela urtiek. Bai. Baina taen, esan behar nuen, bakizu antzerki eskolan, hor bukaerako proiektua egiten denean, gero argazkia daude, eta hor pasillutan argazki geratzen dira, horre hongo zea. Nunbait, Erika, taen, Ba horre hongo naiz. Bai, nigo goratzen dut, bai. Bai? Baina, ez, hau etzan, Goenkale garaiakoa ez du jarri Goenkale. Hori ez da Goenkale. Erika Ola izola Goenkale jarri. Hor dago, Erika Ola izolan argazkia, gal. Hor Goenkaleik ez da. Bez, ez nau ez da. Googlek ez nau bilatzen. Claro, es que hainbeste jende pasazan hortik, Erika, nola nahi zu ba, Wikipedian ez da, tesartzen danak. Baina, a ber, orduan, kaka ordian undik, dator, kaka. Zatekan sortu zan, undik etorri zan, asko hitz egitezu kakan inguruan da? Hombre, azken aldian besterik ez. Zaldezu ikusi. Xanti, arrasateko merrintzan da enezun ondik, ez zaiazu kulpau. Aitu herri zerrik, izan biran ibiliga. Ez dakat barkamenik. Inak ez? Itxaso talarra izuntzian, nere laguna daizpa juntzian, arrasatea jun merrintzan dalo hartu genuen zazpiretan zan, oso goiz, zazpiretan. Gu oso pozik gaude ordutegi. Ordu gana dia, oiek, Joder. Ni depresioak ineo naiz bila eta Xanti ezin izan dut. Ke ba, ez. Kaka ez bilako ikusi da hori. Ez, baina bakite, ni kakai buruz irakurri dut eta entzun zaituztet eta... Bai, potente, bai. Gustatzen zait. Aktore aldaketara izan dezue, hor gora berak ere izan dituzue, ondo konponduta. Ez da, guztua? Bai. Bueno, kaka nundi datorren. Bai. Zangalderi, ez? Bai. Dale, Xanti. Adibidez. Erikakak, aekakak, horrikakak, bekaka ateatzeu, eta ikuskizun bat sortzeko. Zozaingo aldeu, eta Erikak esateit, ni bauket ideia bat, Ane Arenasekin batea bere garaien antzerki laburrak eta egite genitu nien, Xantik 10 urtez ezken. Nik 10 urtez ezken garai hartan. Ideia ehar bat euki genuen da ez genien inoizitea jau. Zala, holtzan kakamokordo bat. Egotia. Eta ideia hori da. Hori da abia puntua. Hori da abia puntue. Irudi hori. Eta hori torri zait gogora. Ikuskizun baten beka badao eta ingo aldeu horri buruzka ikuskizun bat. Hortin kasi zeinaten. Hori zan... Kasuntan irudile zan. Kakamokordo badao eta horren inguruna ziginen filosofeatzen, ez? Hori badu izen bat, ez? Bai, itez zitzaigun oso irudi potentia. Osa, bazeo zerbait ja guri inspiraite ziguna, zu kakamokordo baten aurrin berdin reakzionako genuke, zate genuen Cristiano Ronaldon kaka izen, o eskale baten kaka izen, ez? Gu ere gizarte bezala nun kokatzen gaitu. Badu identidadeik, badu izaeraik, badu klaseik, badu... Eta horren, galdera mordu, Eta ero, deskubriu genuen tesi bate intzula tipo batek, izenan ez erakordatzek, hori da. Kumunen inguruen, hola herrialde bakoitzin kumunek ez eben diseinauta. Izaera bat ilotutak, beretan. Komunen diseinuekin. Ziginela hori txorradan ematera, tirakada, bazeon kontenidu, bazeon... Eta askoak omate zigun, azkenin da literala, metaforikoki, tabue, baina aldi beri... Nei etortze zait, nork egiten dio kaka zatorreri liburu etortze zait nahi burura. Bai, bideu ez egon horrena, ez? Nork egiten kaka zatorrari? Bai, eta da, zator bat hemen kaka batekin, eta da, animali, zeinena, ze animalikin dio kaka bezala da deskubritzen. Egin da zehola, ja? Ba, pixkatu hori. Ez, baina liburu hori da, nire, bueno, nork egin dio kaka zatorrari, eta hoxe, batxakurra bere kaka, zeak bere kaka, eta oso... Benetan ez zanuen ezagutzen? Bai, ni baina ikuset bideuen, animazio da hori... Ez dake, ni liburutik, eta etortze zait hori... Uste baino gehiago hitz egin da orduan kakari buruz, Hombre, ez, kaka... Ez, esaten dute, kaso gehiago imargo geniokela gure kakari.
Eta irakurri beharko genukela gure kaka, hor informazio asko dagoela, eta Bai, osasunen inguruko datu asko kakan ikusten direla. Eta horregatik, ez dakit, Alemanian edo, uste Alemanian badaudela, baina komunak ez dira, osea, kaka ez dago zuzenean uretara, zulora juten. Hori da. Geratzen da Hori hor, aranbak esate zigun. zartagi moduko baten hor, geratzen da, zu orduan altxa, ikertu ondo, analizatu, eta gero ja, bomba bota. Hori da. Zuek hori kasua? Aldi berien, ez da egiten, baina Ez dut hori iten. akaso egingo bairu. Baina hola dala, Bai, eta bueno, diseinua da, diferenta. harremantzeko ere, bai, zure ondakinekin, eta hor daulako, ba... Zuzea hori ere, claro. Hombre? Ez hori da, ez, nola iskuta hau eta tabu bilakau deun zerbait aldi berien osasunen erakusgarri dela, eta ez itie nola dan ez osasuntxu, eta, bueno, eske, kakak emate zigun hitz egiteko luze eta zabal. Bai. Eta konturatu zarete, zer esan eman duela, kaka hitza jartze horrek, ez? Atentzioa deitu duela, jende guztia gaude hor, kaka mundu guztiak ezagutzen du, antzez lana. Bai. Ba, ez da pasat desaperzibido, Ez da pasat Izen ona, bai. Eta gero, ez da zaizu gustau ere, guk abisa genizun punto baten, osea, dake, izenburu dake olako dualidade bat, Joku esatezuna, ematitze, guk kakadala anuncia dugu. Bai. Ez jo, politia zeguk, gero antzez lanin historioeko katze deu, eraikitze deu mundu bat, non gizakiek ipurtzuloik ez dauken, eta hori garai baten hain tabu, evoluzio nahintzun gizakiek, eta ipurtzulo desagertarazin da, orduan, gizakiek ez du kakaiten, ez du ondakinik kanporatzen. Eta kontekstu hortan, kakamokordo bat agertzea, ipurtegieta herriko plazan. Ipurtegieta? Ipurtegieta, bai. Horrek abilatzeu, ikerketa eskatologikoa dela, nola posible kaka espada existitzen, kakamokordo bat agertu izena. Eta horraztea dana destapatzen, orduan. Evoluzio hortan gizakiak ipurtzulo galduzula, eta akaso evoluzio hortan involuzioa gertatzen nahi dela, eta berriz norbaitek ipurtzulo dauka. Askatzea, Kaka bada norbaitek du, orduan horrek esan nahi du, gizakile. Eta hori politia da, zegu kontatze deuden bura zuen, nola garai batien gizakile, kakaitezun, nola zekeratzeko zulo bat, kanporatzeko, mota ezberdinak zeudela. Informazio hori emate dugu oso modu... antropologa batek emateu informazioa, oso modu, nola esatea, neutro baten, definizioe, hau da. Orduan, politia bai aidana izeten da, ikusliek informazio hori badaki, zen lehen pertsonan bizi du. Orduan nola kontatzi garai baten nola zan, baina informazio hori ja badakigu danok, eta kontraste hori oso ederra. Dinosaurioen garaiei buruz hitz egiten arituko balitz bezala, kontatzeko antropologa honek eta antropologa honek eta... Eta zen muzko harrera, somatu dezue, jendiek gustatu zai. Oso harrera beru eukitzen nahi da, esan, jende asko etorri da, etortzen nahi da ikustea, bai. Prezka azpeiti bete zenuen. Azpeiti bete ingen da, gure azpeiti erregea eta... Nire zarrera nahi nun hor justu eta... Ara, justu, Maria, justu. Erakusle ote dan justu azpeitiko kasu, baina egia da, izan geha korrika kulturalan baitan ekoitzi edula hau eta horrek eman digula aukera Euskal Herri osoko luze zabalien ibiltzeko. Eta bilik gehala tuteratiken, Balmaseda, El Uso, Euskal Herri osun zehar da, egia da, danien egon dela harrera oso berue, herri txikietan, jende pila bat etorri da. Bai, badao... Ez dezu euki bolo bat zen, hori pasa izan zaigu. Bolo kaka bat. Ja, gutezea, herri batea, bolua egitea, zure ilusio gogo, eta oso jende gutxi. Zaizu holakoik pasa? Ez dezu epintxagoa? Ez bereziko, ze publiko desente moitu deu, egile da. Baita ere igual korrikan babesa onda, egia guk ere urte asko da, eta hori hola da, guk ere urte asko da mazkigu, publiko bat sortzen, egiten, ez dala egun batetik bestea, batin antzokira zu ikusta jendia etor dao, lana, bidie, luzie, gure indarrak batu ditugu baita ere korrika, aekakin eta anakin, orduan, behaiek behaien publikoek, guk guri, eta, hor... Mariana, baritu zaizu hor minduta zerbait, zenba da jende gutxi baita, batzutan... Ni, ez rekorridua dakatena, baina etorri eta inorre... Ez zari nundik inoa esaten, rollo, ez personala, baina pase izan zaigulako da. Ez. Igual, inorre, en plan, 6 pertsona guk horrikan baitan bakarrizketa bat egin bergenun, eta ginen 5 iten, eta 6 publikoan ez Orduan ez daukezu egin berrik, hor arau badao, ez? Ondik ez dakiten oso argi zein dan araue, baina badao... Duda azkeu, nola da. Holtzan daun jendien... Baina gutxiko balima dago beran?
Gutxienez, berdine gehi bat, edo doble gehi bat, edo zoze badaolako zea bat. Jaugina. Posible dala zein, edo, bueno, hor badao zehose. Baina ez idatzitako lege bada, kontratutan ez dago, inite inberko zenuke antolatzailik araskako alu, baina, hor badao ez idatzitako lege hori ez. Bai, badao. Berez, nik ditutan hau dela, behien goien baino gehiago balin badaude. Ez da iten. Baina, Maria, etzan ezer pertsonala, etzan... Ez da momentuen, baina, esateula... batzutan emateulako, eta, bueno, rekonozitze bate badaula, gure, kamikaz kolektiboan ere urte asko, kolektibo bezala, lana, bueno, zuez ezautzen, zirkuitue, jendie, programadoriek, aliatuek, herriek, mediazio jukite ditugu baita ere, oza, gu ere, herri batzukin baite deulan hori aurretik jun, igual euskalteiko jendikin edo gaztiekin edo eta bai siniste duguk publikoe inin berdala, ez dala herrien kartela jarrita lanketa bat badaukala bai, o bueno guk jende gaztie baitare bereziki edo erakarrin berda nola zujunez hasiran igual behaiena eta bueno Maria igual zu bakarrizketekin ari zara, ez? Eta karo, igual batzotan, juten zaleku batera, eta igual herriko inor ez tanteatu. Leku batzutan gertatu izan da hori. Eta azten ari deze bai, dela bakarrizketa, osa zaigut. Bai, bueno, herriaren arabera ere, igual bosturte goaz, azten. Bosturte pasaitu. Azten esan dut, oraindik ere, ez dela zerbait, nola... Baina nik uste orokorrian kulturan, osa daudela adintarte batzu, jendetarte bat, kostauiteana, ohitura, gero egia da, segun ze espaziotan jende gehiago urreatzea, segun zekintzeta gutxillo... Koinziditu genuen bakarrizketetan, Erika, ez? Bai, nuntzan, bez? Orion. Orioko gaztetxean. Hor, animain itzen izuekin. Orioko gaztetxean. Bai, egia. Bueno, jende gutxi Orioko gaztetxean, asteun bat, eta etortzen dira, bueno, guztua, ez dakit. Nei bakarrizketatarako, bai, ez publiko gutxi ote horrek ez dit eragiten hainbeste. Antzerki batean igual, diferentea da, ez? Igual iten dezu zure... Ez dakit, obra guztia dapaten dezu zure estenografia, zure taldea, zure ekipoa, ez dakit, beste apustu bat da, eta igual min gehiago egin dezake. Bai, eta komedia dan einien ere, izazu zeneko erantzun horrekin ere jokatzen, orduan behar neurtzen baita ere, gaur, hau ne beti funtzionatzen, gaur hau usua, orduan, bueno, zure neurtzen zuen zindarrak. Hori beste mundu bat da, komedian. Pentsatzen dezula igual zerbaitek funtzionatuko dula, eta ez du funtzionatzen. Edo, herri baten bai funtzionatzen du, baina bestean justu kontrakoa gertatzen da. Gu asko apasionatze gaitun gai bada hau, eta bai, momentuko neurketa hori dalako ez du, hilabete luzez prestautako zerbait da, eta oso neurtuta dagoen zerbait izan arren momentun bertan sortzen ari zeana, eta guk laurok ere ja hain ondo ezaututa elkar, ja ikustezu, tiratzen nahi da karrotik, hau gehiago luzatzen dut, eta segideula guk ere oain hartain ditugu, 7-8 emanaldi, segideula fintzen eta lantzen lana, emanaldiro, emanaldiro, bai, momentuen ikustezu aurrena findu berra dago, txiste hau, luzegi dago, zerbait berri etortzea derbente, igual, gauza batek funtzionatzen, 20. emanaldien da zan, klaro, ez teu inoiz utxune hori utzio. Skori politxa da baita, aldatu funtzionatzen du beste batean, baitare, bai, gero herri bakutzek ere berezea dauzke, eta... Bai, hori... Hori zoragarria da, gauzak aldatzen, behaiek emate dizu ezkenen publikoan arabera, jutezeate gauza bat, iteno... Egia guk testu ez deu aldatzen. Hortan mantentze deu gidoie, bai. Hortan bai siniste deu. Osa, gidoie idatzi zan, hor lan bat intzan, hitz hoiek aukeratzen eta hitz hoiek papeleak hartzen, eta berdezundana hor dago. Ze aktoriok egia batzutan bageala, hartze deu, eta gurera ite deu, zau naturalo da, eta uste batzutan pasaite dela. Orduan, bago dugu puntu hortan de gidoie idatzi zan hola, eta ez tezu ber koletilla, imorcilloi, osa, gu gaina hortan, fuera, hasirako, zehatzen india, apoiuek, bilatzituzunak iristeko iritsi berdezun tokira, ez, zuzenien horrea. Eta horre ongea, fin, garbitze... Bai, eta erderakadak, ze bai kontura gaitare humorien asko apoio horiek bilatzeiela, eta da, ez da ber. Ez da ber, eta indaiteke. Eta, eske euskeraz komedia, bai, eta... Garbi... Gure lana hori zen da, eta... Bai. Zela jutezea ikustea, eta euskera garbi-garbien da, eske no me jodas, eta ja, eta... Bueno, gu gaude bain horre, eta euskara batuan ere indaitekela humori, eta egia, daude fase diferentiek. Euskara bat, ja. Ez, probau, indeu euskalkien, indeu beste, baina horreko aten entzunin genio norbaiti, euskara batuak etzekela grazik bezala. Bai, hori askotan da. Bueno, gu hau da pixkat fase hortan, motibatzeigula esateko, binga. Komedia ez da hitze bakarrikan, ez? Ritmu, eta horren askotan, aldatzeitugunak da hori, persibitzie, tempuen ez dula funtzionatzen, ez esatezunak.
edo olako gauzak di gehiago, Nik uste, Euskara Batuaren arazori, igual, lotzen degula telebistako Euskara Batu horrekin, eta orduan, pixkat, ez dakit, distantzia pixkat hartzen dugu, ez? Eta askotan, euskalkia da asko gertugu, ez dakit zer, baina ez daukela zertan. Gure ustez ez, eta eske hau da ja, bueno, esate izu, da nin neure lehen pertsonan daneti pasa naiz, eta momentu hontan, usted kaleizkuntzie holtzara pasatzean nin, hor pertsonaji sortzituzunin, historia sortzezunien, egon berdula salto horrek, baita ere hizkuntzan. Eta gutxinez, autuek egon berdula. Eta euskalkile bada zure autue, izan da dela euskalkile autue, baino ez da gila izen bakuitzei ondona datorkiona edo okurritzen zaiona momentun, edo bea erosonan un sentitzean, da autu falta hori, ni neuri ikusle gaitu ez jarri gara gaina hola. Zein da autue. Eta gukera egite dula euskalkilen, eta euskalkile euskalkile da, eta azpeitiarrez, o dana dalakue baino. Pero guiak kakan, baina ja nivela zan aber bat entzute bagenune, hori zan. Aber, ez. Mek. Ez dara esaten gu, ez dula esan egero gu gure izkun. Hori da, baina danok horre, danok ja... Bueno, hain justu horregatik, ez? Bueno, holtzan, ba... Eta konsientzioki barra zula. Autue dago, bai. Bai, danok hor. Gidoianak uste duzet izan dezula, Madriden indela gutxean izela amaixo zoragarri batekin, eta esate ezin jo, jendiak hori aktoriako ze ego batzutan, egon da guionista bat, idazten dana.com, osea, danan zergaitila astertzen, igual ez da bat, incluso gehiago, eta zu ze ego, o ze zer da kasu pentsatzeko, ez ezkabola hobeto gaukoa. Ezkabola, a ber, pitxi, osea, honen atzian, dago, benetako profesionalak zu, etzea, zu kagotza emango zu, baino, guionistakor daude, horre egila da, hola, batzuta pentsatzea dula, eskola naturala gaukoa, hola hobeto, tal, igual inkomode honbertzea, eta hortikan ikasi berdezu baita, oza, aktore bezala, eta bai hortare moldau inbertzealako, porque bizitzan ez da dana, eskola komodo, eta hola ondo nao. Ba, eta zerbait badaldezu proposau betiz, ez zuzendari bate prestongoa zure proposamena entzuteko, baino jakitik gidoien aldaketa bate proposamen badala. Zer utzen esaldi hola bada, eta batzutan da, bai, eta bestatzutan da, ez. Zerrati da. Bai, hor dao, ez dakit, nundao, zea muga hori, ba, ez dakit, baino, bai. Bila da, atretzu bat are kreston polita dakazue, arraziak ikusitu behintzat. Zein jauki dezue laguntzen, osea, makillajian, erropak, atretzu, osea, bastantek lan jendeuki dezue laguntzen. Ekipue, iti ere gure lana izan da, ekoizle izen gehan momentutik, da... Pastie lortzen. Hori da, bai, zerutan lur moitzen diru lortzeko, jendiei ondo pagatzeko. Eta gero hori da, ez guri gustatzen egu proiektuen ataien gaudenien, ez? Zein godeu, zein egin godeu lana, ze kapritxo dazkeu iteko. Eta izen dela, justu estetikoki ez, estenografia eta jantzile izen da kapritxo bat, eta Ikerne Jimenezekin egin deulana, ibilbide oso luzeko estenografia eta jantzilen diseinatzaile da. Eta arekin orduan Ipurtegietako plaza, obratantzeon plaza hau, nola irudikau, eta hor gero negenun plazie beak ere eukitzi bere aldaketie, antzerkien zehar da hola, eta beak proposauzun auditeriaz betetako, ze hori da, odi arroxak die, ez? Arroxa, baina, hola, oso... herrien tripak izango balie bezala, orduan gizakile kakaiten hasi da, baina herrile beha ere kakaiten hasi da, eta bueno, holako estiek bezala die baita ere, lotura hori egin daiteke, irakurri daiteke hola, baina bueno, lehenengo begiradan igual ez, baina hola eta ero jantzidanak di oso grisek, oso zurrunek, eta plazibeak dake kolorie, bai, egon da estetika lan bat. Kakamotak aipatu ditu lehen Erikak. Kakamotak aipatzen direlako, ez da? Zuen obran. Bai. Egunerokotasunean kakari buruz hitz egiten dezue, kakamotei buruz eta hitz egiten dezue, naturaltasunez? Erika zuri pegatza izu. Alkarrekin? Xanti, bueno, bai. Alkarrekin edo, bestela, Bariak adibidez tokara zorik. Bai, ni lepo. Peatza izu baitaren. Bai. Launekin bai, ni launekin, bauzketa hor lagun batzu eskatologia oso zaliek dienak, eta behaien txiste asko zuzenien sartuta duenak gidoien, eta... bai? Eta bai. Guionista osonak, eta gero lagunen proposamenak ere sartu ditu. Eta gero beraiek hor publikoan daudenean, badakite? Badatorrela esaldi hori sartuta dagoela edo sorpresa zarrapatu dituzu? Bueno, ez, abixani hemen txiste asko bazatela sartuta. Nik nere kuadriako baten esaldia sartu nun, eta enion inorri esan, eta herrian egin genunean, hor momentu batean denak isilik,
eta nire kuadriakoak, baina lertzen parrez, eta izan zen pixka momentu magikoa. Bai. Referentzia... Numetetik hartu behar da, idazten Inspirazio. dugunean, idazten duguna ingurutik hartzen dugu. Guk adibidez udalekutan kakometroa genuen. Bai. Eta esan nizuen aurreko batean. Egunero, kakan arabera, bata zan kaka perfektua, homokordo perfektua, bia zan guillotina, indarri martzen una mozteko, irua zan, ez dakit zer, hola zoden 15 bat kaka mota ezberdin, eta orduan, kartulina batean, egunero, bakoitzak, klak, X. Egun hortaz zeintzun. Bai, hori da. Eta umeekin, askozen naturaltasun gehiagogin hitzeite genuen kakai buruz, ze ume batzuk udalekutan ez dute kaka egiten. Igual egon dezien 10 hor estututa, eta hori joku bezala inda, bueno. Kasilla gutxik. Kasilla gutxik, honek kasillera gutxi dauka, geho piztinan, geho kiston, bueno. Claro, erra aurretik markatzi eta ondoren ere bai. Osa, a ber, zure gorputza ezautzezun gaur zer datorren, ez? Hori, kakometro aurretik, kakometro ondoren. Matxiteunien, 2 puntu. Hor, telebistako lehiaketa bateako ematzen horrek. Gaur ringoet, hau, eta gero junda, igual, gizton aparra hortik, baina... Esta kaka no es normal. Esto no es normal, bai? Baina gero merkozun emaitza edo, ez? Jaudaleku bukaeran, zuri test baten emaitza olortze zunien, ez? Hor beharko genuen igual azalpen antropologikoa o zientifikoa. Hore babitu, bat azbesteko ikustea, zaudela, momento vital, estu baten... Bai, oso estu ikusten zaitu. Zuek kakakin badakazue anekdota pertsonalei kontatzeko zuenak, ingurukoena. Bitxo, ni hasiko naiz, nire inguruko baten... Ingurukoa. Bai, nirea ez, porque... Ez, kontauta dazkatola bastante gauza, eta beste lagun batena. Lagun baten esaten denean da, zuzea da. Ez, bai, bestela esango nun, ez da problemik. Bueno, gauza da, zekan, kotxeko azterketa, azpeitin, bakizuen, no... Eta, da pertsona bat, osea, jende asko urduritasunakin kakagure jartze zaio. Bai, oso normala. Eta hori, urduri zeon, azterketa horretik, eta juntzan komunea, kakaintzun, bomba botatzea juntzan, da etzun bombak iten. Klasik. Zekin zein, atea zan komunea, lotzauta, eske etorrin goia, eta ikusiko behin, bueno, hori ite deun paranoia ez, porque jakingo un izan naizela, laguna kanpo atea zan, eta ikusizun aldameneko komunian zeola averiado, no usar, eta hartuzun kartel hori, eta bere komunian jarrizu. Jo, ondo. Oso azkarra. Hori agertzen da, Mr. Beanen edo nonbaiten uste dut, Hortik hartu du, Ez que bado de laguna baita ere kontatzen dituztela historiak, eta gero aurkitzen dituzu pelikuletan. Ja. Hau, egila da... Lagun asko, ez? Dauzkezu, Ni horreago bat badut eta zenzu. Hori, nire lagun batek egiten zuen isunarekin. Kotxean isuna beste bati jarri bali madiote, zuk aparkatu ezkita isuna ja jarri zure, ja. Karo, eta ja ez. Eta ja, ez dizute gehiago jarriko. Zara, hostia. Hau gero moztu. Bueno, esto bazuko porque interesa ondo. Nik lehen esan detena komun mota diferenteak eta daudena. Ni Errumanian egon nintzen 3 hilabetez. Hango, telebista batean praktikak egiten. Timisoaran. Da. Timisoaran, bai. Wow. Eta... Horregatik kamiseta. Bai, hau ez, bai, futboleko bat, poli de Timisoarako kamiseta horregatik daukat, bestela zen. Timisoaran honitzen 3 hilabetez. Eta han erresidentzi baten bizi ginean, bueno, logela bat, eta gero komunak pasilluan denentzat, ezta? Sukalde bat eta komunak konpartituak. Eta komuna hauek atea beraino iristen ez den hau. Zulotxoa, ona hor. Eta atera naiz ni, eta komunera joan, eta atea eta ataskatuta. Baina ataskatuta dago atea, eta behiratu bera, eta inor ez dago, eta aztakitzen, eta bueno, berriz egon da, guain diken hau ataskatuta, eta azkenen jonitzen, karria pixkat hartu, eta ostiko batez, irekinun atea. Eta errumeniar askok... Eta zaganean. Hola, basakatu ebezela jarri. Eta hola konturatu nintzen, eta egia da, 3 hilabetez gero, haitu nintzen pixkat ikerketa egiten, eta arrastoak, claro, hankarrastoak, suelarenak, guzti zituzten beti, hor, eta badakizu osasungarri badala hola kakaitea. Ez ez ulaino kakain? Suelo pelbikuen tailer bat inun? Mendia, nola, baino, bestela, komun batean egota. Ni komunine bai. Komunen nola egota bai? Indana, bai. Baina, zerbait egatik etxetik kanpo kakaiteko, oso na, lagun bateko mendau ziten. Egunerokotasun, ja, demorazko ez zetela olain, nekain dituen lakakaite, baina etxetik kanpo inberrazuta komune nazkarri balima dao, oso ondo ita kaka, Ni suelo pelbikuen ikastaro bat inun behin, eta emakumiek gomendatzezun postura bezala ere, guretzako
hobeto kolokatze gehala, gure gorputza hobeto kolokauta daula. Bai, eserita behintzat ez dala ona. Ez. Da, denak horreiz. Hori edo taburete bat jarrita. Bai. Wow. Zemadak igun, Eta gero aldi berin ez dugu egiten. Kandik erasa irikin pixka eta fuera. Informazioak euseo beto zer ez da, gero... Bueno, zein nahi dugu. Ez que, biziola eta oso azkarri joa bizitza eta ez dago demoraiko lako. Eta ohitura batzuk, ez? Programa batzuk desprogramatzik berezi mateu bezala, ez? Osea, danea ezin da. Total, bai, ezin da gehiago. Bai, baina dana ez. Hori hondik ez. Ni badut beste bat. Venga, hombre, noskira. Bo, ditut bi. Oso... Bi lagun, ez? Igual esaten nijuen da, xilu inaiz. Ni nire pertsonak bizi izan dituenak. Lehenengo bat San Fermietan eta beste bat ezkontza batetan. Biak oso gaizki. Ezkontza dena, gertatu ditzen da, ezkontza batetan nengoela eta neukan gero kontzertua. Eta joan nintzen ezkontzatik kontzertura, pixkate danda, kotxean, gero kontzertua herri horretako emakumei zarrei asko gustatu zitzaien, eta jarri ziguten, tortillak eta onjuak. Eta? Onjuak jateko. Onjuak. Onjuak jateko, eta ni januen baita ere hori. Patxaranaz aparte hori. Eta bueltatu ginen, ziztu bizian Iruñara, jotzen zuelako keizio eta bi taldeko bi joamazien kontzertura. Antonio? Bai. Eta ni bueltatzen nintzen ezkontzara, baina ni aldatzen nintzen kotxean aldi berean, eta horren, jaitsi nintzen Iruñara, jaitsi nintzen kotxetik, kotxean pasan genuen primeran, baina jaitsi nintzen eta izan raiada horrelako bat. Eta, karo, bilatu nuen komun bat, raiada horrelako, baina direnak 30 segundu minutu batetako denbora daukazula kaka egiteko. Bale. Raiada bat, Ez que Iruñak bat. Bai, ez que... Eta, bueno, joan nintzen eta sartu nintzen parkin batetara. Parkinean ez nuen topatzen komunik. Bueno, ez que inork ez dakit non dauden parkinean. Orduan, joan nintzen azkeneko pisura eta egin nuen azkeneko pisu horretan zegoela nola leku bat. Gero, bukatu ondoren atean nintzen eta justu aldamenean neukan komunak. Eta, karo, nik ez nuen paperik ez ezer, erabil nuen gantzontziloa. Eta, karo, joan nintzen berriro ezkontzara, nire anaiaren gana. Zure anaiaren ezkontza zen? Ez, lehenguzu bat dena. Anaia zegoen kanpoan itxaroten nik esan niolako, bira, hau gertatu zait eta ez dakit bueltatzeko egoeran dagoen edo ez. Eta joan nintzen beraren gana eta esan nio, bira, ez que kaka egin dut ez dakit zer, eta esan zian. Hueles un poco a mierda todavía. Ikustu dut egin nuela ja, desborde. Eta ditu nuen ama joateko etxera. Eta amari kontatu nio, etorri zen nire bila, Iruñara, herritik, eta kontatu nion gertatu ditzen, eta esan nion, eta ganera, erabili behar izan ditut gaitzontziloak. Eta esan zian, gaitzontziloiek berriak dira, erosi berriak. Joan orain bertan bere bila. Eta, bai. Zakaina amak errita, karo, berak erositako azian. Karo, baina nik esaten, ez du zulertzen nire goera, kaka egin du gainean, benetan gaitzontziloak gaur hain beharrezkoak dira nik berriro bilatza eta berriro izate arbairuan. Eta azkenean ia martxan joan nintzen kotxetik eta joitzen nintzen oinez eta bere kabuz eta nire kabuz. Eta mobile esan genuen gantzontziloekin. Madre, gogorra. Eta eskontza galdu nuen baita ere. Oso gogorra. Bai ez, gogorra. Oso gogorra momentu horiek, pertsona bezala, esan dut. Gogorra historia gogorra dana, bai. Eta beste bat? Gogorrazan. Bueno, hori izakigu. Zer? Ez, haber kaka ere gogorra izan zen, edo... Patxarana eta gero. Baina, karo, reboso eta oika aipatu dituzu, eta orduan oso gogorra igualetan izango. Ez. Beste izan zen San Fermienetan, baina San Fermienetan egin nuen gainean. Eta, karo, San Fermienetan txurizoaz. Orduan, karo. Eta nik justo egun horretan ez neukan txaketarik. Eta joan nintzen etxera, eta justo ni bizi naiz herrian, baina nire bikoteak momentu horretan bizi zen Aldezarrean. Joan nintzen bere etxera, ez zuen etxeko giltza irekitzen, pues Aldezarreko ateak, daudurako ia guztiak oso aportuta. Orduan eman nion ostikada bat, sartu nintzen... Eta zeon errumaniar bat. Ez duen inora aurkitu, ya sería la hostia. Boa. Eta pasan nuen gaua. Gaizke. Bai, baina egin dituen makarroi batzuk tomate eta gaztarekin. Esan nuen nola, hau egin dit gorputzak, eta zen nuen, pues orain egon bazara gau osoa gaizki. Esan zen nola, nire kontrako... Bai, horrelako zerbait. zure burua kastigau, ez da bezar. Ze harreman txarra, ez? Wow! Niri zen justo kontzertu arroten amairu, ez dakiz, oza... Zigortzen zure gorputzaz, bai, nire zigorra nola, guk taldeari egiten gu batzutan, gorputzak esatzen denean, horren mamar zaiola kaina. Ezin zaiola utzi gorputzari batzutan. Azten zarelako triparekin ez dakiz, eta ez. Ostras. Ez marda... Ez, janaria eta faria normal, ez atera, ez. Jendea badago kontzertuetara joaten dela pañalakin, ez?
Denbora galtzi dalako. Ba, kontzertu handietan eta horrela, bai. Bai? Jendea pañalak ikuten dala, guain. Ez zuen inoiz entzora? Baina da, izugarrizko... Errumanian? Errumanian igual baita ere, ez dakit. Baina eta gero galtzaketa normal. Claro, pañala. Baina bai pañala, nahi, pañala igual ez sartzen. Galtza zabalak edo... Ke, egia da kontzertu baten, lortu bari madezu leku ona, aurrek aldean. Flipa, we. No, hau publikoa. Publikoa, karo. Uste nuen musikari. Hombre, ez zaiot imaginatzen, no? Si, hostia, banik goera bat eta baino gehiago... Ingo zenuke. Hostia, batzutan pasatzen igual ideia ona... Ideia nik ustut ez dela txarra, Bai, zea... Hori tokatu zen... Zu eserita zaude? Bai, baina... Azte nagusia baino lehen, egon kontzertu ondoan, bueno, estena toki ondoan, lau komun, eta guztiak jantzita eta dena igotzeko, eta antolatzailea igo bar zarete eta lauak sartuta komunean. Kakalarri batekin, karo, 3 egun kontzertu horietako tiradak udan, batzutan tripak jaizizkizu, oso gaizki bokatarekin, txotnaguneko bokatarekin. Bai, bokatarekin. Eske bai. Txotnaguneko bokatarekin. Eta gongara lauako... Hartuta, txotnaguneko bai, azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan, Ai, Antonio! Ba, zesan, nik ez dauketan edotaik. Ze gehiago esan, eta gero, ez da? Claro, dezue repaso erra. Ez que, bai, Antonio egin dudanan parte... Nik la rekordo, hola kontatzeko divertigarririk ez du behar. Dara tristia bakarrik. Bai hartzaitut karbodigest, iketza. Bai. Hori adibidez. Karbon vegetal. Bai. Ez? Iketza? Bai, ikatza, ona omega. Zuri ematen izu, drogaita izu. Bai, hori tripantzako da. Ez que gaur, nahi iketza. Nio kakabeltzaiten nik iketzakin. Ni jau doituta gona izelaz. Claro, hori txipillo hori jakin da zer. Bueno, kakakoloretan baino pixke zentu ezkeo egun hortan zaudela, bai alde batea eta bai bestaldea, osea, bi aldetako balio du, iketza. Iketza jatea. Bai, ba, nek apuntauko, Bai, da, netzako botikin. Demorazun iketza aukikuet, poltsan. Bai, Japonen zeukaten edariak, supermerkatutan. Resakak entzeko eta kaka egiteko. Bai, baitaren metalantzako eta da, eta pH neutralizatzeu, eta orduan, oa izau, eta nik deskubrin hori Tailandia biajau nunien, han egun baten eman zigula botaka, horri zan katalana bat, eta esan zigun, hartu iketz pastilla hauek. Eta egile da, hartu, eta mirarile sentu nula, eta jaur duztik aurre iketza. Podcast haituta gero, umeranak deseatzen olentzero eta maridomingik, harri iketzan ezekarrik. Zerdan gauzatu. Bai, tripakontutako da hori, netzat bada... Inekan aituta, bitu aituta. Nik iketza esate jota, jo da... Kakari buruz, munduari buelta, Errumania, Japonia, Tailandia, Azpeiti... Ostra, bueno, eta zein da zuen aurre ikuspena mutil neskatxuek. Nola ikusten dezue, kaka zabaltzen jarraituko dezue, ondikan luze... Maiatzak 10 Pasaia, maiatzak 16 Tolosa. Eta hori ja, udazkenien, beste xorta bat badator, así que... Nike bat, ezke justo Marian hortia dia, 16an. Baina, hartu bardet. 10 dakatzeo ze, inberdet. Bueno, bitartean agurtu ingo dugu hau, ez? Bai, baina, bueno, kaka ikustea jun, entzuleok, nik uste merezi dula. Gure, inkluitzegea ikustea jute hortan, pena nahi egila da jendia jundana eta pilo bat gomendatu diate, Oso xelebria eta oso guai, nahiko xelebria da, eta hori ondo? Hori ondo da. Aldi berin harine da, ikusteko erresa da, komedia da, bai. Bai, gu behintzat lortu nahi genuen jantzkeen, nire izan ziaten baita, jantzkerako, atretzua, eta oso politxa, oso erakargarria dala baita nola daun espazioa jantzita. Hori ere guaia da. Eldu gazte eta umiek epsket ohituta badaude gauzak ikustea, oso gustagarrie danantza. Haidi etortzen 8 urteko da, 10 urtekoek da. Kiarri ondo pasatzen. Ba, klaro. Ta txixein zun batek behin butakan, hori izte. Bai, parriekin. Emakume heldu batek. Ume batek mandatu gehiago. Ondarribin butakan txixein zula parrez. Baina, parrin, ba. Bez, pañala eman izan balu. Eaman pañala emendik aurrean. Ostra, bueno, hause. Kaka asko. Ta hause izan daba punpairez, ezkerrik asko, entzuloi, ezkerrik asko, etortzeatik eta kaka asko danontzat.